Emakumeon lana ez dago aitortua. Zaintza lanengatik soldata basua eta soldata arrakala pairatzen dugu. Hitzarmenak blokeatuta daude edo ez dago hitzarmen propiorik. Sexuaren araberako banaketagatik gure lana gutxiesten da. Las medidas de conciliación están dirigidas a las mujeres. Lanbide maskulinizatuetan emakumeak ez dira kontratatzen. Zaintzaileon egoera prekarioa da. Ez dugu ezertarako denborarik. Zaintzagatiko lanaldi murrizketak. Lanberdina egiteagatik gutxiago kobratzen dugu. Azpikontratazioa. Zaintzarekin negozioa egiten da. Etxeko langileak esklabotza balintzetan izatea. Gizonen inplikazio eskasa. Erretiroan pobrezia egoera. Lanaldi hirukoitzak eta osasun arazoak. Hau guztia emakumeonganako indarkeria ekonomikoa delako, gu guztiok azaroaren 30ean greba feminista orokorrera. Zaintza sistema publiko komunitarioa ezinbestekoa da bizi duinak izateko.